Gaur ikasi ditugu biderketak egiteko bi modu. Bata da zeroena, orain egingo dudana, eta gero egingo dugu deskonposaketarena. Hemen daukagu 413 bider 7. Orduan, 413 ehuneko 10 eta batekoa denez, hemen hilarak ere egingo ditugu. Lehenengo aldia denez ez ahazteko, jarriko ditut hemen batekoaren B letra, 10koaren H letra, eta ehunekoaren E letra. Hau dira hilarak. Eta beti bezala, edozein batuketa eta kenketa batean bezala, biderketetan ere batekoetatik hasi behar gara. Beraz, 7 bider 3 21 denez, lehenengo hilaran jarriko dut. Eta beti posizioa mantenduz. Batekoa batekoekin eta 10koarekin. Orain bigarren hilarara pasatzen naizenez eta 10koaren posizioa mantendu nahi dudanez, beharrezkoa da zeroa jartzea batekoen posizioa. Eta orain ja pasatzen gara biderkatzera. 7 bider 1, 7. Orain, ehunekoetara goaz eta ehunekoaren posizioa mantentzeko 10koan eta batekoan zeroa jarriko ditugu. Eta gogoratu ehunekoak 2 zero dituela eta 10koak 1. Orain bagoaz biderketa egitera. 7 bider 4 dira 28. Eta horrela ordenatuta jarri beharko genuke. Azkenik batuketa egiteko. 1 gehi 0 gehi 0 1, 7 gehi 2 bederatzi, 8 gehi ezer 8 eta azkenik 2. Konturatzen zaretenez, batekoa mantentzen du bere posizioa, 10koa bere posizioa, ehunekoa bere posizioa eta kasu honetan agertu zaigu bebai milakoa. Orain bigarren metodoa deskonposaketaren bitartez. 413 bider 7 egingo dugu lehen bezala. Egin behar duguna da goian daukagun zenbakia deskonposatu. Kasu honetan 3 zenbakiz osatuta dagoenez, 3 marra jarriko ditut. Eta hasiko naiz ehunekoak deskonposatzen. 400, orain 10koak 10 eta azkenik batekoa 3. Orain atal bakoitza egin behar dugu bider azpian daukagun zenbakia. Kasu honetan 7. Eta amaieran egingo duguna dira emaitzak batu. Komentatu dugun bezala, edozein zenbaki bider 0, beti da 0, beraz, bakarri fijatu behar nahi zenbat 0 dauden eta horiek jarri. Lehenengo kasuan bi 0a jartzen ditut, zuzenean, eta gero biderkatzen dut 7 bider 4, 28. Bigarren partean 0 bat dudanez, zuzenean 0 bat jarriko dut. Eta mesedez, saiatu zaitezte beti batekoetan jartzen lehenengo zenbakia, horrela erraztuko duzue amaierako eragiketa, batuketa, bale? Orduan, 0 hori beti batekoetan jarriko dugu, eta gero, 7 bider 1 egiten dugu, 10koetan jartzeko, 7 bider 1, 7. Azkenik egiten dugu batekoarena, 7 bider 3, 21, eta berriro ere, azten naiz atzetik kokatzen zenbakiak, orain zertarako, batuketa ordenatuta edukitzeko. 0 gehi 0 gehi 1, bat da, 0 gehi 7 gehi 2, bederatzi dira, 8 gehi ezer 8 eta 2 gehi ezer 2. Eta orain, hegazkina egiten dugu, bidaiatzeko bere tokira. Konturatzen zaretenez, ematen digu lehen bezalako emaitza.